Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Udalak hitzarmen bat sinatu dute diseinu eta sormena sustatzeko Bilbao Bizkaia Design and Creativity Council bezalako lankidetza organo bateratuz. Lankidetza organo honen bitartez, bi erakunde publikoek nazioartean diseinua eta sormena zabaltzeaz gain, Bilbao Bizkaiaren irudia proiektatzea bilatzen dute ere. Bi erakundeek beraien politikak eta ekimenak koordinatu ahal izango dituzte 4 jardun eremutan: garapen ekonomikoa, prestakuntza eta ikerketa, administrazio eta gizartea eta lurraldaren proiekzioa. Ekimena Foru Aldundiak eta Bilboko Udalak eginiko gogoeta baten emaitza da. Gogoeta horren ondorioz egiaztatu zen batetik, erakundeen arteko lankidetza balio handikoa dela Bilbao Bizkaia nazioartean proiektatzeko, eta bestetik, diseinua eta sormena oso garrantzitsuak direla herriak eta hiriak nazioartean proiektatzeko naiz tokiko talentua mobilizatzeko.